18 urtekin erabaki nuen batxilergoa egin eta gero IMH-era joatea. Ikusi nuen aukera nuela sartzeko enpresa baten, eta horregatik erabaki nuen ahalik eta azkarren goi mailako heziketa egin eta enpresara sartzea. Mekatronika asko gustatu izan zaten, batez ere asignaturak oso erakargarriak ziren niretzat. Goi mailako heziketa egin da gero, praktikak elgoibarko enpresa baten egin nituen, eta praktika horiek egin eta gero Danobat enpresan sartu nintzen 2000 urtean, egia esan asko daukat eskertzeko Danobati. Batez ere Danobaten atzerrira asko irtetzen naban, bai muntaiak eta puesta en martxak egitera. Arazoeri aurre ematen horrela ikasten da. Familiekin nuenian, atzerrira irtetzea esan oso egokia niretzat, eta horregatik hasi nintzen, poliki-poliki merkatu estudio bat egiten. Enpresa montatu horretik autonomo bezala hasi nintzen. Naiz eta krisi egoeran egon momentu hortan Euskal Herria, bazegoela holako nitxo txiki bat. Egia esan hasieran ordu asko eta bat ere ordainik gabe, ezta? Baina ilusioarekin da horrela enpresa bat horrela hasi behar da ilusioarekin eta diruri gabe. Familiak ez baldin modu apoiatzen oso zaila dira proiektuak aurrera ateratzea. Nik komertzial lanetan sekula ez nuenin, bakarrik teknikaria nintzen eta azkenean pixkat denetik ikasi behar dozu hasiera baten. Eta hori nahiko komplikatu izaten dela hasieran pixkat lanak banatzea eta pixkat bezero baten aurrean nola saldu, ez? Hori da zailena. Baina konfidantza egiten hasi poliki-poliki eta horrela. Poliki-poliki hobeto zoian enpresa eta lehenengo langile hartzeko aukera izan nuen. Eta poliki-poliki junginan hasten eta gaur egunean 6 pertsona gaude. Gu sektore askotan gaude momentuetan, aeronautika, eolika, makina erreminta, zientzia, egia esan sektore asko ikutzen ditu. Laserlan hasi zanean, batez ere oinarritu zen makina erreminten kalibrazioan. Eta bigarren dibizioa sortu nuen 3 dimentsiotako neurketak eginez. Ekipo portatilekin, laser trackerra, beso artikulatua, eskanerrak eta bar. Baita ere ingenieritza inbersako ere proiektuak egiten ditugu. Ingenieritzako departamentu berri bat ireki dugu, eta batez ere ingenieritza pixkat oinarrituta daukagu makina berezietan eta automatizazio soluzioetan, robotizazioa ere integratuta. Ingenieritzako zerbitzuak egia esan demandan daude momentu honetan, eta oso garrantzitsua da batez ere zerbitzu berezietan oinarritzea pixkat negozioa. Beste pabelloi bat hartzea erabaki dugu, Azkoitin. Orain dela 20 urte ikusi eta orain ikusi ez nuen pentsatuko hontan bukatuko nuenikan. Egia esan esen bokazio bat, izan pixkat nesesitatetik ere bai. Nik uste dut lanbide heziketa oinarritzen dela asko lan munduan. Lanbide heziketa daukan filosofia hori niri asko gustatzen zait egia esan, eta nik animatzen dut gazte jendea lanbide heziketa egitea, askotan enpresa bai txikiak eta ertainek askotan behar handiago izaten dute teknikari espezializatuetan, ingenierioetan baino. Eta niretzat behintzat aukera handia izan zen bere egunean eta nik behintzat balio handia ematen diot.